Gazte batzuk leku berean eserita joan zen emakume baten antza izugarria daukazu orduan. Eskuetan zeraman kuadernoa ere kolore berekoa zela egingo nuke apustu. Zure amaren artxiboa deskonprimitzen ari naiz eta ez duzu sinetxiko zer aurkitu dudan. Oso aspaldiko grabazioak dira. 1978koak, Arantzazuko santutegian grabatuak. Urria hasieran 3 egunez bildu ziren 40 euskaltzain. Koldo Mitxelena buruzutela. Euskara egoera kritikoan zegoela usteta, patua edo estandarra finkatzen hastea erabaki zuten. Zuek desagerrarazi zenuten ama, ezta? Zuek eta zuen fundazioak. Zer egin diozue? Kaborroi zikinak? Zure ama aurkitu nahi baduzu, nitaz fidatu beharko zara. Egoera larrietan, erabakirik azkarrenak hartu behar direla esan dut. Ez onenak.